Kiba eskola jazarpenaren aurkako programa bat da. Kiba ikasgaietan jazarpenari aurre egiteko bideak ikasiko ditu. Kiba ezagaia atsegin eta jazarpenaren aurkakoa da. Kibaren helburu bat jazarpena murriztea da. Kibaren beste helburu bat prebentzioa da, jazarpen kasu gehiago eman ez daitezen. Kibaren ideia nagusia elkarrekin jazarpena geldiaraztea da. Kiba taldeak eta gelako irakasleek elkarrekin aurre egiten diete jazarpen kasuei. Jazarpena portaera mingarria da, behin eta berriz nahita egiten dena. Botere gutxiago duen pertsonei. Zutzi inoizu kontrolatzen. Erasotzailea bazara, zure aurrean egongo gara.